urteko lehen astebururako planik badaukazue? Ez? Ba ez kezkatu, hemen bait ditugu Lontxo eta Izaskun. Aupa bikote! Aupa Gabon! Asteburu hontako plana nahi dizue, plan una, eharra, ontsi izango izuet. Beste museo bat, sekulako arrakasta izaten nahi dan museoa. Beste bat. Apunta! Karten museoa, Gasteizen. Kartak? Bai, baina kartak, kartetan, jokatzeko kartak, kartak oso interesantia baitea. Karta mundua marabillusua da, oso interesantiak ditu kartak. Bai, telebizioko karta da juste bezain interesantiak. Kartan museoa Gasteizen esan dezu. Halo, Gasteiz, Green Capital. Segurako esitua izaten nahi dan museoa, Izaskunda biogoan dela gutxi egon gintuan. Jende, mordua jute bisitatzea, estrangeroko jendiare, jendia, bueno, barra, sartzeko baldakizue. Kola, gaute dituk! Bai, tori, eta Museo de las Kartaseko kolak hortxe ibiliko dituk. Bibisiburugarren mairako. Klase guztitako kartak, museo kartasek, claro. Alde batetik, betikuak. Por ejemplo, eskoban jokatzeko kartak, ikusi. Ta eskoban esateunak, txintxon esan zezakek, o mus, o zinquillo, 7,5, arrastrau, hijo puta. Bai, horako asko ezautze diatnik. Mesa tresekua, por ejemplo, pagau gabe juna izuten. Dozen abal sardina frantxesentzako. Bueno, baina karta berezin bat ere, ongo, hola karta berezik, edo lako. Bai, hombre, eta karta esklusiuak bazut, karta museoan, A ber, esate bateko, sota de bastos. Bueno, la hordiga, gau, sota de bastos, bastosa, ezkerreko eskuan, zegana, eskubikoan euki beharrian. Bai, ezkerren eskubin euki behar, ikusten, hortxe. Bueno, eta gero ja, el noa mas, zekatek, baraja klase guztitako publizidadekin, Iberia, Winston, Anixel Mono, esan akojonantia. Bai, eunero aguantatzia, oidek akojonantia. Eta nik txantia bakar batean gabe gaina. Madrilean berde lan hundia. Hortxe, eta gero, meidi pardelak paketek eta aldatzeko kambiadorek, eta gelak klase guztitako zeudek, karten museoan, eta gero denda bate barajak eosteko eta rekuerdoke amateko, eta gero ja, hola aprobetxatuz, kanpondan taberna baten, poker timbak organizatzizkitek. Ega animatu ninoan, bai. 50 euro apostauta galdu inizkian. Bai, lastima ninduzu lani apostau. A ber, sardinoik. Bueno, a ber, bisita ikeragarri ondo da, hola, Ez aztu, karten museoa, en Gasteiz, Green Capital, asteburu onba pasatzeko dena daukan museoa. Erki, Lontxo. Izaskunu esan bestela, zehose falta altzaio. Bai, koltsonetan atzuk lurrian lo gehatzen zeaneak. Egarriak orain ere Izaskun. Beno, bikote, izan ongi. Aio. Arki, bueno, kartan museoa Gasteizen, ez dakite. Green Capital. Green Capital. Urte hasteko egokiena da, gaina hau zaingoik Gasteizen. Baina tira, aukera hor daukazue. Hori da.